Gaurko saio hontan, Pedro Mario Otañoren bersuak entzungo dituzue. Pedro Mario Otaño Barriola, Zizurkilko Errekalde baserrian jaio zen 1857 urtean. Aurrekoz, familiaz bersolari kastakoa zen. Bere ationa Larraulkoa bersolaria zuen, Osaba Jose Bernardo ere bai. Eta baria gaitzitzen ez ezagunak ziren. Ationari baria deitzen omen zioten Osabari ere bai, eta berari ere hala deitu zitzaion. Gaztetako urtetan batez ere. 18 urte zituela, Ameriketara joan zen emigrante bezala lan bila. Osaba bat bazuen bizi zena. Baina Ameriketatik laster itzuli zen. Gero, bigarren bidaia bat egin zuen Ameriketara. Eta berriz ere itzuli zen. Bigarren aldiz itzultzerakoan ezkondua zegoen eta Donostian bizitu zen, familiarekin, emaztea eta seme-alabegin, 3. aldiz Ameriketa juntzen arte. Beharrak bultzatuta, bizimoduaren bila, lan bila, Ameriketara 3. aldiz. Donostian bizitu izan zituen urte haiek, Ameriketako azkeneko bidaia baino leheneko haiek, eman zioten bersolari bezala sona eta ospea. Ezagutua izan zen. Otaño etzen jende aurrean kantatzen zuen bersolaria, oso abots gutxi omen zuen eta eskaxa eta orduan batez ere berso jartzailea zen. Eta gainera, Otañoren bersoak Donostian bizi zen urte haietan mende bukaeran argitaratuak izan ziren. Otañoren ingurunea bilintxena bezala liberala zen. Lagunak, adiskideak, Donostiako euskaltzaleak, liberal kutsuko jendeak zituen, eta hori bere bersoetan oso nabarmena da batez ere gaztetako urteetan. Gero, Argentinan azkeneko urteetan, Sabino Aranaren eraginez abertzaletu egin zen. Otaño izan zen bersolari bat gai mota oso desberdinak ikutu zituena bere bersoetan. Ameriketako paisaiak, Panpetako lurraldeak, hango zuhaitzak, baina Euskal Herriko nostalgiak eraginik ere, sorlekua kantatu zuen, sortetxea, hemengo ohiturak eta herrimina. Otaño izan zen lirikoa, baino era berean formalki, bertso eta jukera aldetik oso zehatza, hizkera oso dotorea bertsotara ekarri zuena, eta bersolaritzaren barruan nik esango nuke bere sointasunean zen bezala dotorea, elegantea. Bersolaritzara nik esango nuke elegantzia eta dotoretasuna ekarri zituen bersolaria izan zela Otaño. Pedro Mario Otaño lehen aldiz Ameriketara juntzenean, esaten da bere osabak agindu ziola itzultzean bere sortetxeko ohia prest izango zuela. Eta horrela, itzulitzenean, baserrira juntzen eta bere osabarekin elkarrizketa bat izan zuen bertsotan. Pedro Mario Otaño hasten da eta osabak erantzuten dio. Osaba baldin ez badaduka, eiteko haundien bator, gizon badago berorren galdez, ate ondoraino betor, berorrek ondo dakilena da, agintzen dena dala zor, bera jaiozan oiaren bila, iloba oraintxe dator. Esaten dizut ongi etorri zerala,
jaiotakoia jantziko dizut, gusto ondiz berehala. Erropa zuri ederrenakin parpailak darizkiola. Sinistapena izan dezazun, bihotzez nahi zaitu dala. Esperatutzen nuen bezala, egin hau errezibitu. Gizonon baten sentimentuak, zeinek berorrek baditu. Mesede asko egin izan dit, denak esango banitu. Baina memori simple batean ezin litezke kabitu. Eskerrik asko esaten dizut, aitormen hori delako. Horregatikan gure etxian ezer ez zaizu faltako. Izango dira aukera berriz jateko, zure aitzakian bilok ederki, tripak ditugu beteko. Edari onak izango dira aukera berriz jateko, zure aitzakian bilok ederki, tripak ditugu beteko. Euskal Herriko txorien artean, badira batzuk izanaz gainera izena ere dutenak oso azpimarratua. Hoietatik bat txepetxa da. Ez da ondila, ez da dotorea, ez da koloretsua eta dizdiratsua beste batzuk diren bezala. Baina txori alaia da, eta bersolariak dioen bezala, pizkorra eta gainera bere burua ongi babesten dakilena. Askotan esan izan dute gizonik aston argiak, nola piztiak izan litezken gure erakuslariak. Erlia da bat aipatzen dena, ozer lan harrigarriak.
jartzen dituzten gure aurrian areketa txingurriak. Txepetxak berriz erakusten du hainbeste nola aik bilak. Euskal Lurreko txorietan den txikitsuena da bera, gaztain kolore bakarrekua, nahi bada ez da ederra. Begi argiak buru xampala, moko jentia aurrera, gorputza motxa, hankalaburrak, xaltokako ibilera. Txalapartako egalaria eta kantari ergela. Txotx batek aixa jasoko luke, nola karga gutxi duan, baina gustatzen zaio jartzia, adar sendoxiaguan. Amildu arren ez leike galdu, dakilelako eguan, baina aurkitzen baldin bada ere, burnizko aldamiluan. Hiru lau aldiz xanpatutzen du, seguru ote daguan. Udaberrian lehendabiziko kapila txepetxarena, azaldutzen da ta ezaguna, goroldi jozkua dena. Arbol gerrian, untzatartian, dulekurik maitiena, ta gizon askok ikusirikan irispidian dagoena. Esan ohi dute zer konfiantza txoritxar horrek dubena. Zeinek esan lezake berari begiratzian, arretarikan ez da dukala gertale joken gaitzian. Ez idurian arkabilari beste zulua atzian, egiten dio handik joateko aurrekoa tapatzian. Erakutsi jazpentsa zagula nola atera sartzian. Nola atera sartzian.
Euskal Herriko bertsolaritzan bada gai bat sarri agertu izan ohi dena. Gerlan ibilitako jendearena eta handik itxu, maingu, elbarri etorritakoa. Limosnatxo bat deitzen diren Otañoren bertso hauek asko kantatuak izan dira eta oso ezagunak. Eta horixe kontatzen digute. Bere zartzaroan, elbarri, kale kantoi batean, limosna eskatuz bizi zen agure xar baten kontakizuna. Mutil koskor bat itxu aurreko zubela aldamenian, gizon buru soil bizar zuri bat bimakuluren gainean. Kale iskinan ikusi nuen inora ezin joanian, ta bera nor zen jakinadian inguratu nintzanian. Limosnatxo bat eskatu zidan jainkuaren izenian. Zerbait emanaz galdetu nion alzan modu honenian, jaiotzatikan alzaukan ala gaitzak hartua menpian. Erantzun zidan esemia ez, nik sasoian ubenian. Ez nuen uste iritsitzerik honetara azkenian. Gaur limosna bat eskatutzen dut jainkuaren izenian. Eta segitu zuen esanaz lehengo gerrate zenian. Ni aurren xamar ibiltzen nintzen beti edo gehienian. Nekatu gabe aixa igoaz aldapik luzienian. Etzan burura asko etortzen gualagen biltzanian. Bero limosna eskatutzerik jainkuaren izenian. Bero eta burua arrua dagoenian, edo zein moduz sartutzen da bat alako itxumenian. Atxekabeta negar saminak badatoz ondo. Batek bizia anuzten ez du benian. Limosnatxo bat eskatu behar jainkuaren izenian. Inoiz pentsatzen nere artian ni jarritzen aizenian,
gaur ere asko dirala joango lirakenak zuzenian. Ez luke inork sinistatuko zarpena ematen dian. Aiorla nintzen ni ere sano ta gaztenen guenian. Gaur limosna bat eskatutzen dut jainkuaren izenian. Aitxorakeri asko egiten da zentzurik ez da nian. Sinista zazu urau pasia daukanaren esanian. Obiago da sasoiden arte saiatutzia lanian. Negarreginaz ibili gabe gero denbora joanian. Limosnatxo bat bildu ezinik jainkuaren izenian. Argentinaren askatasunaren, independentziaren 100 urte muga ospatu zenean, Otañok bertso berezi hauek jarri zituen. Otañoren ibilbidea bertsotan jarraitu dutenek, jakingo dute gaztetan etzela Espainiaren kanpoko lurraldeen askatasunaren oso aldekoa, horrela Afrikako kontuetan eta horrela Kubako kontuetan ere. Baina adinean aurrera, Argentinan 3. aldiz bizi zelarik eta ziur aski hango euskaldunen eraginez, nazioen aldekoago agertzen da. Bestetik, hizkera aldetik, terminologien eta esan behar da, sabindarragoa agertzen dela, eta azkenik esan behar da baita ere, bertsoen musika, naiz eta Euskal Herriko bertsolari musika bat izan, bitxi xamarra dela eta badituela halako Amerikar ikutu batzuk. Zer gertatzen da Buenos Airesen, zer Argentina guztian. Zer izor zaio alaitasun hau gure bigarren herrian. Ta gure seme euskal kumeak jaio ziraden tokian. Anola denok ez pozkidatu gaur ospatzen den eunkian. Orain 100 urte zen maiatzaren 22. Nola herri jau besteren menpe txitas bertu zeguan. Bertako seme ausarditsuak batzarrean kabilduan. Bildu ziraden menpetasunak astindutzeko asmuan.
egia Espainiaren aurkeztari. Cisneros jauna antxe zegoen lur hauetan agintari. Ta gizon bortitz bihoztu nahiek esan zioten berari. Jauna loturak kentzera gatoz, gu sortu ginen lurrari. Ala gizonak nola herriak denok dakigun moduan. Geldika hazi buruba iristen duten orduan. Nagusi edo jaberik behintzat ez duten inguruan. Libertaterik gabe ez dago aurrerapenik munduan. Ez Argentinan bakarrik baizik, beste herri askotan. Txit jakina da euskal semeak Amerika zabalontan. Beren ekintzaz mirarizturik nola dauzkaten ahotan. Hau ikusirik poztutzen gera, gu behin baino gehiagotan. Orain eun urte taskoz geroztik, jetxi ziranak lurpera. Bak jaso ta begiratu albalezate onera. Gaur ez luteke sinistatuko hau dela lurrura bera. Zergatik gauzak aldatu diren arratsetik egunera. Lengo eremu zakartxu asko, gaur jantzirik belar berdez. Ikusten dira beteak zaldiz, abelgorriz da hartaldez. Zapaldegiko soro ederrak hartoz gariz nahi dan alez. Inguratu bak beren bordekin jauregiz eta etxaldez. Lentxabolikan etzan tokian herri politen bizia. Agertutzen da salerosiko etxe bikainez jantzia. Burni bideak alde denetan nonai guri berezia. Ta Buenos Aires denen gainean euskaldun batek hasi.
Hiru bider joan zen Pedro Mario Otaño Ameriketara eta jakina, herri minez bizitzen zen. Behin batez, burura torzkilo Haurtzaroko Euskal Herriko soro, mendiska, baso eta oianak, eta nostalgiaz beterik bertso batzuk idazten ditu. Eta esaten digu, kontatzen digu, han panpetan, bere babesa zuela onbu deitzen den zuaitz handia. Nunbait, zuaitz hori ostotsua da, itzaltsua, eta haren azpilan babesten omen zen, bere herrimina nolabait goxatu nahirik edo. Euskal Herriko lur maite hartan, jaio nintzen baserrian, itzala hundiko intxaurrarbol bat, dago gure atarian. Haren ondotik irten da noiz nahi maldako gaztaina dian. Edo sagarrik onenak jaten Luberriko sagastian. Arbol tartian bizitu nintzen gazte denbora guztian. Denak utzita etorri nintzen, lurrau ikusi nahi nuan. Ariztantaiak pagolerdenak, nola ez izango guan. Orain hartzantzan Ameriketan arrantxo baten onduan. Eguna pasa larrian eta giratzen naizen orduan. Bere begiak gozatzen dira aldameneko onbuan. Hainbesteraino tristetutzen naiz, eremu zabaloietan. Arbolak, mendi eta errekak falta diren zelaietan. Nun etorrita eseritzean onbutzarronen zainetan. Edo igota ostotartian bere adar bikainetan. Ene amatxo nik nola esan, zenbat gozatutzen detan. Txabolondoko onbulaztana, maitatzen zaitut gogotik, eta bilotza erdibitzen zait, guatian zure ondotik. Nere burura ekartzen dezun oroimen gozuagatik. Zure itxura ikusi
maitatuena, onbulaztana zuzera, argatik nator zure kolkora, ni malkuak isurtzera, iduriturik naramazula atariko intxaurpera. Beti izango zaitut goguan, baina joan nahi detostera, Euskal Urreko arbolpe hartan nere ezurrak ustera. Aita semeak bertso hauek ez dute esplikazio handien beharrik. Gaia klasikoa da bertsolaritzan. Gurasoen aholkuak etxetik dijuan seme edo alaba bati. Kasu hontan Ameriketara dijuan semeari. Gertatzen dena da, esperientzia batean oinarrituak daudela eta egilatasuna dutela. Lagundurik handenoi, gugatik hilzanak, seme hasi zaitugu, aitak eta amak, beti zure gidari, izan du geranak, orain gurutze honen, oinean esanak, ondo goguan hartu, biaitu zudanak. Zu Ameriketara, joatia hemendik, jaunak ala nahi badu, zer egingo dut nik. Han ez dezu izango, aitik eta amik, baina etzera galduko, nora naira joanik. Ez bazaizu astutzen, gaur hemen esanik. Gordezazu buruan eta bilotzean, aitak zer esan zizun, onuntz laguntzean. Bitarteko harturik, Jesus gurutzean, jaungoikua taitamak, batek aztutzean, ez leike ondo izan, denbora luzean. Ez nizuke utziko, joaten egiletan, gure erlijioa ez balitzan bertan. Iritsiko bazina hain urrutiletan, herrita elizarik ez dan tokiletan, oroi zaitez jainkoaz leku guztietan.
seme izango guan, zure gurasuak, eta uzten dituzun senide gozuak. Jaio zinen tokiko mendita basuak, euskerazko otoitzak edo errezuak, erakutsiak zure amatxo gaixuak. Iritsi da ordu bat, joan behar dezuna, badakizu aitamak hemen dauzkatzuna. Ez dezazula ahaztu gaur neri entzuna, hitz baterako hau da eskatzen zaizuna. Izan zaitez nun aita, beti euskal